Kaixo egunon ikasleo, gaur ikusiko ditugu logaritmoak. Logaritmoak funtzio esponentzialaren alderantzizko eragiketa da. Hau da, espresioan izango dugu log, behian hemen zenbaki txiki bat dela oinarria, eta gero zenbaki bat, 32 adibidez, bai? Esan behar dugu, zenbakitxo hau beti izan behar dela baten desberdina eta gainera positiboa, bai? Kasu honetan oinarria da 2. Zenbaki hau, logaritmoan dagoen zenbaki handia hau, beti izan behar du zenbaki erreal bat, positiboa eta gainera 0-ren desberdina, bai? Orduan, zein da logaritmo honen emaitza? 5. Zergatik? Egin behar dugulako beti, oinarria ber emaitza berdin zenbaki hau, bai? Hau da, 2 ber 5 da 32. Horregatik, log 2 32 da 5. Hau da, egiten dugun eragiketaren berretzailea izango da logaritmoaren emaitza, bai? 2 ber 5 berdin 32 delako, hau da. Ber 5 hau izango da emaitza, bai? Logaritmoak izan daitezke, logaritmoa oinarria 10-ean, kasu honetan 10 aukentzen dugu eta geratzen da log, idaztea log 10 edo log gauza bera da, bai? Log oinarria da 2,71 izango da berdin idaztea logaritmo nepertarra. Hemen adibide batzuk ditugu. Adibidez, jartzen badugu zenbaden log 100, bai? Hau da, 10 ber zerbait izan behar du 100. Hau da, egiten badugu 10 ber 2 emango digu 100. Horregatik, logaritmo honen emaitza da 2, berretzaile hori, bai? Log 1000 gauza bera, 10 ber isa izango da 1000. Zenbat da isa hori, edo berretzaile hori, 3. Zergatik egiten badugu 10 ber 3 emango digulako 1000, bai? Kasu berdinean, log 0,1. Hau da, 10 ber zerbait izango da 0,1. Hau da, egiten badugu 10 ber minus 1, emaitza izango dela minus 1, emango du 0,1. Bai? Gauza bera, logaritmo nepertarrarekin. Hemen, esan dugu, oinarria dela ber zerbait da 1. Hau da, egiten badugu ber 0 emango digu 1. Beraz, emaitza logaritmo nepertarra bat emaitza da 0. Logaritmo nepertarra zenbat da? Egiten badugu oinarria hemen ez du jartzen, baina da ber zerbait da hau da, ber 1 da beraz emaitza da 1, berretzaile hori. Eta logaritmoak ditu propietate batzuk. Lehenengo propietatea. Logaritmoan dagoen argumentua baldin bada 1, bai? Oinarria edozein izan da, kasu honetan jartzen du 2, baina ezin daiteke edozein oinarri. Emaitza izango da beti 0, logaritmoa izango da 0 beti, bai? Jartzen baditugu berdinak oinarria eta argumentua logaritmoan, orduan emaitza beti da 1. Hau da, log 2 izango da 1. Zergatik, 2 ber 1 delako 2, bai? Jarreteke log 3, log 4, baina beti emaitza izango da 1. Kasu horretan, oinarria eta logaritmoaren argumentua direnean berdinak. Biderkata baten logaritmoa, bai? Deskonposatzen badugu adibidez 15 dela 5 bider 3, bai? Eta aplikatzen badiogu logaritmoa, adibidez 2 oinarrian,
biderketa hau bihurtzen da beti batuketa, bai? Hori da propietate bat, hau da, log bi bost bider iru izango da log bi bost gehi log bi iru. Zatiketan gauza bera, log bi, adibidez baldin badaukagu, bost zati iru, zenbaki bat horrela, arrazionala, orduan, zatiketa bihurtzen da kenketa. Hau da, log bi bost zati iru izango da, log bi bost, ken log bi iru. Berreketa baten logaritmoa. Hau da, 125 deskonposatzen badugu eta baldin bada bost berriru, aplikatzen badiogu log bi, aplikatu edo jartzen duelako log bi bost berriru, orduan, iru hau jundaiteke aurrera, logaritmoaren aurrera. Berretzaia jundaiteke logaritmoaren aurrera. Hau da, log bi bost berriru izango da, iru bider log bi bost. Bai? Eta kasu bera izango dugu erroketa batean. Balimakagu log bi erro kubiko bost, gu badakigu erro kubiko bost jar dezakegula bost ber bat zati iru. Erro kubiko bost da, bost ber bat zati iru. Berrerena. Orduan, eren hori edo bat zati iru pasako dugu aurrera. Eta geratzen da bat zati iru log bi bost. Bai? Bueno, kasuntzan jartzen du bost, hemen ez da ikusten, baina esango litzateke bost, hau da, bost zati iru. Esan dit erena, baina, bueno, eratzen ditzakete bost, bale? Baina, bueno, jakin ezazue beti, erroketa bat dela berreketa bat, eta beraz, berretzaia pasatzen da aurrera. Eta bukatzeko, daukagu beste propietate bat dela oinarri aldaketa. Hau da, baldin badaukagu log amar bi, eta ez badakigu zuzenean zenbaden zenbaki hori, bai? Amar ber zerbait bi, baina ez dakigu zenbat izango da bertzaile hori. Orduan, egin daitekena ere da oinarri aldaketa bat. Hau da, amarren ordez jartzen dugu nahi dugun oinarria. Bai? Kasunetan jarri dugu log 6. Bai? Pues log 6 jarri, baina jarri dezakezu log bost, bietan log lau, nahi zutena, bai? Baina hori bai, argumentua bi hau jarri bar dugu goian, eta geneukan oinarria jarri bar dugu beian. Bai? Hau da, log amar bi izango da banatzen baezute, log adibidez 6 bi, hau, eta log 6 amar. Hau da, oinarri bi oinarri hauek berdina izan bar dute, eta nahi dezutena, bale? Gusten dezute esan datekela log bost bi zati amar, log lau bi zati amar, logaritmone pertarra bi zati logaritmone pertarra amar, bai? Eta hori da, izango litzateken azkeneko propietatea. Ba, hau da, logaritmoi buruz jakin behar dezutena.